Ez dugu ahaztu behar, argazkilaritza asmatu zela 150 urte baino gehiago igaro direla. Eta urte horietan guztietan aurreratutakoa, sorkuntzari eta konposizioari dagokionez, argazkilaritza digitalak ederki barneratu du. Baina horretan geratzea tristea izango litzateke. Argazkilaritza digitalak aukera berriak eta erabilerraztasuna eskaintzen baititu, beste alor batzuetan sakontzeko. Aukera berriak diot, lanerako erabiliko ditugun bitartekoak edo lanabesak, azken urteetan sortu eta garaturikoak direlako. Eta erabilerraztasuna, ez dugulako laborategirik behar egindako argazkiak ikusteko. Kapitulu honetan, argazki kamera digitala modu sortzailean nola erabili eta argazki kamerak nolako aukerak eskaintzen dituen ikusiko dugu. Mugitzen ari diren pertsonaia eta objektuen argazkiak oso dira interesgarriak. Une labur horiek argazki batean jasotzeko argazki kamera ezagutzea eta bizkor erabiltzea nahitaezko baldintzak dira. Ikus dezagun nola prestatu behar den argazki kamera digitala. Hasteko zera esango dizuet. Halako argazkiak egiteko beharrezkoa da obturazio lastertasun altua aukeratzea. Lastertasun hori, pertsonaiak edo objektuak kuadroa zeharkatzeko erabiliko duen lastertasunaren arabera aukeratuko dugu. Argazki kameran erabiliko dugun kuadroaren tamaina ere kontuan hartu behar dugu obturazio lastertasuna aukeratzeko. Izan ere, kuadroa oso handia bada, pertsonaiari edo objektuari asko kostako zaio kuadroa zeharkatzea. Beraz, segundoko 125eko obturazio lastertasuna aski izango da irudia garbi ateratzeko. Baina kuadroaren tamaina txikia bada, pertsonaiak edo objektuak soilik hartzeko modukoa, obturazio lastertasuna handitu egin beharko dugu argazki garbia lortu nahi badugu. Beste aukera bat da, pertsonaiaren edo objektuaren mugimenduari argazki kamera digitalaz jarraitzea eta apropos deritzogunean kliska egitea. Horrela egindako argazkietan, pertsonaia garbi agertzen da ondo nahasi baten aurrean. Argazkiak ateratzeko bi moduak balekoak dira, baina bigarrenak ondoa nahasia agertzen duenak mugimendu sentsazioa ematen du, ondorioz eraginkorragoa da.